itzali goxoki eman zure lagun guztiei tira gero belarritik urte bakoitzeko urte betetzea gaur ongi ospatzeko lagun, lagun, mila zorion lagun denok egun alaia izan dezagun. Urte bat osoa igaro da jada eskuzabal Gilemek zenbat urte bete ditu? Bi urte bete ditu Gilemek. Gilem, abestuko dizugu zoriona zuri. Ados? Bat, bi eta hiru. Zuri, zorionak beti, zorionak gile. Hola, txaloka! Zorionak zuri, zorionak beti. Zorionak gile. Zorionak Beti. Clara! Orain Gilemek itzaliko du. Guillem. Guillem! Fu, Guillem. Egin putz, itzali. Bat, bi eta hiru. Fuerte, fuerte. Guillem, Julen. Txalo beroa! Nakilo Zorion dizugu eskaintzen, beste urte berri bat duzulako hasten. Baietz asmatu zenbat dituzun betetzen, zergatik ez ditugu txaloka zenbatzen. Bat eta bi! Txalo beroa! Aupa Guillem! Aupa Guillem! Guillem! Fu, Guillem, fu! Guillem, egin putz! Fuerte! Fuerte! Aupa Guillem! Fuerte! Bi eta hiru! Txalo beroa! Aupa Guillem! Eta orain Gilemek banatuko digu bizkotxo, baina ondo eserita balin bagaude, Naia? Naia?